Gabon, bosgarren ataza honen helburua da, aurretik sortuta daukagun adimen artifizialarekin sortutako eduki digital hori gure ikasleen arabera pertsonalizatzea. Eta behin hori egin eta gero, pausoz pauso azaltzia gure lankide edo irakasle bati. Horretarako, oinarritzen gea aurretikan sortu dugun infografia horretan, eta gure ikasleen gustuak jakiteko edo ezagutzeko galdetegi bat sortuko dut adimen artifizialaren laguntzarekin. Galdetegi hori gero Google Forms batean bilakatuko dut, Google Forms erabilita galdetegi horren erantzunak kudeatzeko modu errez batean egin daitekelako. Orduan, lehendabizi, sartuko naiz ChatGPTen eta bere prompt batzuk idatziko dizkiot nire ikasleen gustu horiek ezagutzeko. Hemen dazkat ze promptak sartuko dituten, kopiatuko dut eta chatian sartuko nuke. Betikoa, lehendabizi aurkeztu, zen mailetan, ze espezializate eta hori dana, berdina. Sartuko dut bigarrengoko prompta hau, esanez, zer nahi deten beak egitea. Hori, nahi detela, ikasleen gustuak jakin nahi ditutela, eta hortarako nahi detela beak galdetegi bat sortzia. Eta gero esaten dio baita ere, aurretikan dakatela Canva bat eginda, eta Canva horren iten diotena da esteka bidali, esteka kopiatuko jot. Hemen kopiatukoet. Eta sartuko dut ChatGPT honetan. Baina, beak esaten ditenagatikan da sarrerikan ez daukala. Ez daukala aukeraikan sartzeko. Orduan egingo jotena da, deskargatu. Eta deskargatu egin da gero, ChatGPT horretan sartuko nuke, eta aurretikan ere sartu nun, eta esatezian esan, aurretikan beste artxibo baita ere sartu nilola, eta egunean artxibo bakarra nakala aukera, eta ez zian onartu. Orduan, egun bat itxoen beharria, pentsatu nun, orduan Geminiakin jarraituko. Orduan, Geminian sartu nintzen, baita ere sartu nizkion ChatGPTen berzela prompt berdinak, probengo du berriz ere, kopiatuko ditut, Geminin sartuko naiz, berdin, ChatGPT jarri dizkioten prompt igualak sartuko eskiot. Hori lehendabizikoa, bigarrena alegia da nahi detela beak galdetegi bat sortzia ikasleen gustok ezagutzeko nik, eta, gero, ChatGPTen inun bezala, sartuko diot, nire geniali ezbarkatu. Nire aurreko infografia, nire Canvaren esteka. Eta konturatu naiz, Geminik ez ditela inongo pegarik jartzen, ChatGPTek pega jarri egiten bezala. Orduan hortaz, aurrerantzian, badaki, zuzenean, Geminirekin lan egite baldin badet, lana aurreztuko ditela. Berdin, geho baita ere, orduan hemen beak badaka nire infografia zein dan, ezagutzen du, eta hasiko naiz aurreko batean azaldu nun bezala, beak emandako informazio hori neureratzen. Lehendabizi esateitena da infografia oso ondo inda dagola, eta galdetegian esaten diote ikaslei ikaslei galdetzen dio infografia gustatzen zaioen eta hori dana. Baina, hemen adibidez, zer da gehien gustatu zaizuna infografia honetan? Eta nik hori ez den nahi. Nire dena da, ze gustua, behien gustok zein dian, tentsio arteriala neurtzeko momentuan. Eta esaten dutena da hori, ez dutela nahi
hori baloratzea. Ez du nahi infografia ebaluatzea. Tentsio arterialaren neurketa egiteko prozeduren gainean nire ikasleen gustua jakin nahi ditut. Kopiatzen dut, berriz Geminin sartzen naiz, pegar, eta, modu honetan, beak egiten dizkit, galderak. Nik nire ikasle galdetzeko eta beren gustuak nik ezagutarazteko. Modu honetan, hemen dazkaten 14 prompt hauek jarri dizkiot Geminiri, eta azkenean lortu detena da Google Forms bat, baita ere beak aukera ematen dit, bukaerako galdetegia gustatu zitzaianean definitibo bezala, zan nion Google Form moduan jartzeko, eta hementxe, galdetegi hau Google Form eran erabili nahi dut moldatu horretarako. Hau izan zen nire azkenengoko pronta sartu nilona, eta lortu nuna izan zen udana. Hauxe, markatuta dago nau. Orduan hau listo dakat. Hau izango da nire Google Forma nire ikasliai emango joetena, pasako joetena, nik bere gustuak jakiteko. Oain, Google Form hau nola egiten da? Sartzen naiz hemen, emaileko honetan, eta hemen imprimakiak. Imprimaki honetan, hau da nik sortu detena, tentsio arteriala neurtzeko prozeduraren gustuen galdetegia. Geminik sortu dizkiten galdera horiek hemen kopie pegain ditut. Danea dia 6 galdera, eta galdera bakoitzak dazka 4 erantzun posible. Hau, ingo niokena da, gero hemen jarriko nuke, zenekin konpartitu nahieten, nire ikasleen emaila jarriko nituzke, eta gero hemen argitaratu. Baina, onta nola iritsinez, hau nola egin dut? Hau egin detena da, hemen esaneten bezala, sartu naiz, hemen imprimakietan, hemen imprimakiak, eta gero hemen imprimakia sortu. Orduan, hemen sartzen esenean, titulua jartzen dut galdetegiarena, kopiatzen dut hemen, gero hemen adibidez, hau da Geminik, lehendabiziko galdera da. Tentsio arterialaren prozedura ikasteko oinarrizko baliabidea, zein formatu litzateke zuretzat erakargarriena? Kopiatu ingoet, eta sartukoet hemen. Hemen egingoetena da pegar. Hortxe. Eta gero hemen, galdera aukera anitzak. Eta gero hemen, jungo nitzatekena zan, Geminik eman dizkiten erantzun guztik, kopia pega ingoet, kopiatzen jungo naiz, pegatzen jungo naiz, hemen. Beste bat, beste galdera, beste erantzun bat. Gehitu aukera, 3. erantzuna. Bolaxe egingo ditut, dana, kopia pega, azkenean egingo detena da, noara iritsiko naiz, sortu deten onta. Hauxe da. Horun demagun nik hau nire ikaslei pasadioetela, eta erantzunak prozesatu ditutela, eta ikusi gero kalkulo horri bateare emaitzak ere pasatzia aukera badakat. Orduan, demagun nire ikasle taldean daudezela gustun arabera 2 talde. Talde bat izango litzateke manualki ikasi nahi duenak, o manualki gehienak gustatzen zaioena tentsio arterialaren neurketa egitea, eta beste batzuk digitalki. Baina hori 2 taldetan banatuta daude, baina lata guztiz ere biek esan dute baita ere bideoak baliogarrak izaten zaizkiotela. Orduan, ze egin dut? Nire infografia honetatikan, menkanban egin nuen, hau izan zen nire aurrenengoko infografia, hemen daula lizentziatuta, bainetena da, honetatik 2 sortu ditut. Bat da hau, tentsio arteriala manualki neurtzea, hau ere lizentziatuta dago hemen, eta bestea izan da beste hau, digitalki, eta hau ere hemen dago lizentziatuta. Hortaraino eta gero barkatu, baita ere hemen bakoitzak, infografia bakoitzak dauka bideo bat txertatuta. Horreatzen hau, saltar, hemen daukagu prozedura nola digitalki nola neurtu. Kenduko dut, eta ikusiko duguna da bestia manualki nola neurtu. Hau bideoa baita ere,
hementxe daukagu. Hortaz, dazkat, lehendabiziko infografia horretatik sortu ditut bi infografia ezberdin, gustuen arabera, eta bietan txertatu ditutena dira bideoak, bale? Bueno, orduan, hauek nola egin ditut, infografia hauek nola egin ditut. Aurreko batean azalduten bezala. Egin detena da, ja direktamente Geminin sartu naiz, eta hemen baita ere prontak sartu dizkiot, ez detena da lehendabizikoen ez aurkeztu zergatik txata mantenduta daukat. Orduan lehendabiziko hori nire espezialidadia irakaslea naizela ez diot idatzi. Ja esan diotena da, tentsio arterialaren neurketa digitalki egiteko prozesua sortu. Eta hau, sartu nionean Geminiri, eman ziana izan zen hauxe, markatu hauxe. Eta gustatu zitzaiten, oso ondo egin zian, eta horrexekin galditu nintzen. Eta orduan hauxe izan zen infografian sartu nuen testua. Era berdinen, baita ere, egin nuena gero izan zen, baita ere, prozedura manuala sortzeko, berdina. Ez nintzen rola eta audientzia ez nuen zehaztu, txata ja irikitan akalako, eta segituan, sartu nion. Tentsio arterialaren neurketa manualki egiteko prozedura sortu. Hau kopiatu, eta hemen Gemini sartuko nuke, eta mantzizkian bi aukera, eta esan nion, ez, neurketa palpatorioa kendu. Eta hori, bigarrengo pront horrek sartu eta gero, eman zian guzti hau dana, eta gustatu egin zitzaite. Orduan hau izango da, infografia erakutsi dituen infografia horretan erabilitako testua. Eta gero, nola egin nuen irudiak. Irudiak ja direktamente Copiloten sartu nintzen, eta Copiloten berdina. Erakutsi nizkion, eskatu nizkion zeak, ze argazki nahi nituen irudiak, eta hemen txedakat, Copiloten. Lanbide heziketako irakasleara ez konkretuki, hau sartu nizkion, eta berdize berdina. Pront guzti hau edanak sartu nituen, eta gero beak, bideoak ere lortu mantzizkian, eta orduan irudiak eta bideoak Copilotetikan atera nituen. Bai? Hauxe izango litzateke nire azalpena. Ikusten dezuenez, azkeneko hauetan prontak ez ditu sartu herramienta digital hauetan, 15 minutu barrunean denborik ez ditelako ematen. Baina, hementxe dazkazue hori haue guzti hauetan, dia nik sartu izkioten prontak, Copilotei. Bale? Eta, berdin. Sartu nizkion prontak, argazki manualak, lortzeko neurketa manualarenak eta neurketa digitalarenak. Bale? Honen bestez, nire ikasleen gustuen arabera, infografia, oinarrizko infografia honetatik, sortu ditut beste bi infografiak. Eta horren esango genuke, baina nire ikasleen gustuekiko infografiak lerrokatuta daudezela. Honekin bukatuko nuke nire azalpena. Nola, pertsonalizatu zendan, adimen artifizialarekin sortutako eduki bat nola pertsonalizatzen da. Bai? Gerarte.